Jainkoa ita zu, gizakue lurrazek dutaman zekoagin zeni guztun, aparik eskatzen diguztun, dizugu. Uztai oparoak beti eman dizkibuzula, gure ere gizarteman korrak izan ditzalda, ekaiz eta txinkorrak gure soroetatik korun dutzatzuna, eta azkiak fruitu ugari eman ditzalda. Soy de la Bueno, pues nada. Tenemos semillas, tenemos frutos buenos, ¿eh? Entre la tierra y nosotros. Hori da, hori da.